Txapelketa hasi zen xilabaz xilaba, Euskaz besta egiteko kristoren parada. Elkartzen gaituena bertso jolasa da, Joste eta hortan bizi da gure euskara, Egunerokoan bizi oi dugun gisaran. Beraz jintzaizte denak bertsoen bestara, bertsua ere jalgi dadien plazara, Donibane Lohizunen elkartuko gara. Uste hodeik ametzen aitak definitzen duela oso ondo, ez? Egingo du euria, elurra, kaskabarra, hotza, euskia, emango izkiote kolpeak, emango ditu berak, baina hodeik beti pauso bat aurrera. Kriterio propioak dauzkan persona bat. Eta horrek eraman duela den bezalakoa izatera, eta eramango duela bere bidea egitera. Bere baitarik pentsatzen duen persona bat aurkitzen gaur egun ez hain erresa. Txapelduna da, Euskal Herriko txapeldun ordea. Bersotan urte osoan maila honena ematen duenetako bat. Ba, uste, dara esan da, hola horrek. Ni ametxe gartza duz, antia eguren, grazia zinkunegia da mendik, eta hortik aurrea jaitzizkieten gehiago erakutsi. Uste dute txapelketa honetan bere maila, empeinoa eta kezken mundua oso ondo koordinatu eta lotu dituela eta bersotan inoiz baino finago. Bai, nik ere olako esaldiren bat, saiatzen denak lortu egiten du, edo, olak, ba, eta artistaren semea ere artistatea dela. Arna saldi eta derrepenteko ustekabeko ilusio sormen ikaragarria generatu duen persona bat. Ne uste Miren dela persona bat, berak ere ez dakiena bertsotan zenbat egin dezaken. Eta seguraski konturatzen denean zenbat egin dezaken, bere buru ere harrituko luke. Oso neskatotatik ezagutzen dugu elkar eta errestasun handia erakutsi izan ditu beti bersotarako eta errestasun hoien arabera ibili izan ezpada beti ere nik uste dut hoien neurria ematen duenean bersotan ikaragarri dezakela. Ba, sustrai iburuz esan dut ja esan izan ez dudan sustrai ez da bakarrik gaitasun eta mamia handiko persona, baizik eta gero bere gaitasun horri bidea emateko bere buruarekin zorroztasun handia duen bueno, lagun bat, esan dut, eta orduan bi horiei eskerrak edo bi helduleku horietan eskua jarrita iritsi da iritsi den lekuraino eta iritsi daiteken lekuetaraino oraindik ere. Ez dut ezautzen, osea. Xumaida bersotan harrigarrik isusena eta gero behar bada bere plazako indarrak ez du beti bere bersoaren indar bera transmititzen, baino hartu ezkero bersoa xeeki, berso egile dudari gabe taldeko honenetako bat. Hombre, ni uste Xumaiko ostantzia dela. Hor dago, bere bersoa bizitziko moduarekin eta behitu. Bera bakean bizi da bersoarekin eta bersoa ere berarekin bakean bizi da. Orduan, ni uste ezkontza zoriontsua. Orain dela bi urte denek sorpresatzat jo zuten, baina urten ere sartu da. Eta bueno, bersoarekiko, nahiz eta berak esaten duen bueno, aukerak eta presentzia gutxiago daukala, baina txikimendu bat mantendu duen
persona bat, eta txikimendu horrek ba, ba berriz ere finalean kantatzeko aukera eman duen. Behin lortzen duenak ez duela kasualia ez lortzen, eta bi aldiz lortzen duenak ba, oso balore seguru batzuk dituela egin duena egiteko eta egiten segitzeko.